Eta orduan umek bulerra azazten ziren, ezta? Bai, bulerra ez. Ezaken besterik emoten. Ez, biko txapere, nire bizen edo buler banagaz, hasi ditzuzen. Eta gero handitxu bizen ziren, eta enoen oki behar da beste, eta gero mareznia errebak dute. Behien esne emoteaken orduan. Gupe izena, egun nobez errebak dute, kantina detxo aprobekora bera medikoek esate zotzu, eta egun nobezte duki diarrearik ez. Eta gero jateko sasoian, morokiltzue. Bai. Ez niagaz urunein, bigun, eta eze papiletxue. Papile modun nintze, ezta? Hori zen beti hilebetea azazten zaken hori emoten? Baina ez nia hartzean azkendu ezkero bat, hilebetin geru gezin urunegaz. Eta gero hortik papila... Bai. Eta gero hortik, intzaban saldatxue patatia. Aplasteute gero kolliri egazut burunduak endut lehen. Ondo pure orduen txinoa bai egoten zan, baina pasapururi presta. Holantzen, saldia intzaban saldatxue edo fideo, karbantzuek etxe zendu zeinan ogize edo beraka sopia bai asko miari guztazakean arrotzetxu bepota, eta nopera etxaten edo moduen, beraka sopia bero ondo ogize apurtu eta beraka sopia.